Ja aski ezaguna eginda Oier Iribartxigiaren gaitza, San Filipo gaitza, eta Tolosa Klub de Futboleko futbolariak ere bertaratu zarete, berai esku bat edo botatzeko asmoz, ez? Bai, pixkat nahi dugu guk eta gure aportazioa egin, da gaurko partidun erabaki dugu sarrera doan jartzea, eta etortzen jendek bere borondatea donatzeko familia eta gure aportazio txikita. Eta nolatan erabaki zenuten horrelako ekintza bat sortzea? Bueno, pixkat sensibilizauta gaudelako eta Tolosako arlo sozialekin, eta nahi genuen pixkat baita gure granitoaren asentena jarri, eta erabaki gerun iniziatiba politia izango zela, eta familiekin kontatu jarri ginen, eta aurretatzea erabaki du. Urden guztiei deialdi bat bidali dizue, izan ere taldea handia duzuezuek, ez da hau talde bakarra Tolosa Klub de Futbole duena. Nola hartu dute erabaki hau, ekintza honi buruzko erabakia nolako izan da beraiena? Erabaki genuen partidue talde handia gea, sekzio handia gea, eta iganden jartzea erabaki genuen partidua alik eta jendegi etortzeko saskibaloiakin, eta balonmanoakin ez kointziditzeko, eta alden rekaudazio handi nahin, eta alden diru gehiena bildu, Oierrek posible duen ensaio klinikoi aurreratzea.